play. Kaixo guztioi, gogoratzen zarete nirekin ez da? Jakina, badakit baietz, nire asko akordatzen naiz zuekin. Eta ez dakizue, zelako gogoa dudan berriro zuen artean egoteko. Gainera, aurtengoa, oso urte garrantzitsua izan da derontzat, gauza on asko gertatu dira, gauza txar batzuk ere bai, baina edo nola ere, badakizue, Olentzerok ez duela inoiz utxik egiten. Eta aurten ere, Gabonetako mezua bidali nahi dizuet. Tira, badakit, aurten oso ondo portatu zaretela, baina 2012 oraindik hobea izango da zuentzat. Hori opa dizuet lagunok, eta jakina, alaitasuna, postasuna, maitasuna eta zoriona, ez da gutxi, eh? Tira, ta ikusten duzuenez, oraindik baserrian nago, lanpilloa daukat eta opari guztiak prestatzen. Baina, 23an Bilbora joango naiz, ez ahaztu, moioan egongo naiz 7etan, Mari Domingirekin, Galtzagorriekin, Lamiekin, itzela izango da. Zuekin egon, abestu, berba apur bat egin eta gero denako era, eh? Zeurrengo egunean lanpilloa izango dut eta, gogoratu, larun batean, abenduaren 24an, Arriagan egongo naiz Mari Domingirekin batera, zuen zain, 11etatik ordu 2etara, entzun? Eta noski, opariak izango ditut denontzat. Haizue, eta beste gauzatxo bat, ia nire abestia ondo ikasten duzuen, eh? Ze badakizue niri abesti horrek biziposa ematen didala, eta pila kargatzen dizkidala, beraz, gogotxu kantatu! Mari Domingi, eman atzo idatzetako amezedez, mila esker. Tira, esan didate, zuetako batzuei, oraindik kostatu egiten zaizuela euskaraz aritzea, ia ba ni zelan moldatzen naizen gaztelaniaz, eh? Queridos niñas y niños, madres y padres, abuelas y abuelos, bisabuelas y bisabuelos... Baina sed de Montreda... Bueno, este año os llevo todos los buenos deseos que os podáis imaginar. Ilusión, alegría, esperanza, porque lo merecéis, claro que sí. Y regalos, cómo no, un montón enorme de regalos para todos. Nos vamos a ver muy pronto, porque ya sabéis que el día 23 llego a Bilbao sobre las 7 de la tarde. Partiré de Moyúa con Mari Domingi, los Galtzagorris y todo mi séquito. Y el sábado 24, desde las 11 de la mañana hasta las 2 de la tarde, estaremos Mari Domingi y yo, el Olentzero, en el Arriaga recibiendo a todos los que se nos acerquen y repartiendo regalos. Así que allí os espero. No faltéis. ¿Ondo egin dut? Tira bala unok. 23an elkartuko gara. Ostira larratxaldean. Ez ahaztu, eh? Agur! Onak izan! Ja, bukatu egin dugu, ez da? Mari Domingi? Tira ba! Guazen zukaldera ba! Ha, bai. Pause! Gure horren zegoen, ikaratzen dutela isegin.